denboraldi aurrea ziginean abuztuak 6an, beti bezala, pretemporada dana bezala oso zaila eta gogorra izatea, ordu asko dedikatzea lago, jogalaia eta paliza hundila hartzea lago, eta ota bi launo juntau geha, eta azkenean baita ere juvenilak eta ere lau bat dio dira, entrenatzea gurekin, ikusteko nola joazten, azken finean futurua behaien eskutan egon bat, eta esan bezala, aurrera denboraldia oso gogorra izan da, eta konpetitzeo gogu egin. Guztira 30 jardunaldi izango litzateke, hortikan lehenengoa bakarrik jotzen da gora, bigarrena promozionatu egiten du, beste taldeko bigarrenarekin, eta gure kategorian jaitsi berriz 3. Beste urtetan baino zailagoa da, goitik jaitsi diren 3 ekipoak gure taldean sartu dituztelago, eta betikan berriz, 6 jo dianetikan 2 bakarrik, eta beste taldean 4. Hasiera batean askoz ere talde gogorragoa da. Azkeneko urtetan zestoan denboraldia pixka berezi samarrak izan dira, ez? Hasiera ekipo txarrenetakoa izan da, eta adibidez lehengo urtean azkeneko 10 jardunaldi galdu gabe bukatu zuen, ez? Horrekin ikustea aldula, baina ez dela konstante bat, ez dula mantentzen regularidade bat, eta hoxe nahi da bilatu nahi dana aurten, ez? Ditzen da jokalariakin, fuerte hasi behar deula, eta lehenengo 14 jornada segidan dazkau, ez dakau deskansoik gabonak arte, eta gero deskansuak eta dazkau, baina lehenengo 3 hilabete hauek nahiko fuerte egiten, eta berditxon resultabak atatzen ditu. Entrenadore bezala kargua hartu nuen lehengo urteko gabonetan. Gorkak esan zinean ez duela indarrakin ikusten ekipo aurre ateatzeko. Izan dizuten bezala leheno hasiera aspaldian, denboraldi hasiera oso txarra egin ditu, eta azkenean luze egiten hasi izan, erabakizun lagatzea, eta antxe mai hotzein nion, eta esan nion nini ikusten nulan ere burua prest hartzeko, eta hartu nuen, hainbeste urtetan pasate bigarrengo entrenadore, delegatu, baita direktiban urte batzuk egin nituen, eta ja pentsatu nuen garaia zala, eta taldeu emateko gain itzala, eta nahiko ondo juntzan. Aurten da lehenengo aldiz izango gana, denboraldi hasiera tikan hartzen dena ekipua, eta pixkat badakat izfertzitun berria, nola jungoa, nola ez, kezkak, eta buru jan pixkat egin iziten egia esan, baina baita ere garbi dakat dana emateko prosena hola, dana ematen egin izela, eta baita ere badakitelako azkeneko urtia izango ala neria futbolian, beste gauz batzu nahi jutelako egin bizitza honetan, eta dana egin izela ematen hasieratik. Kontutan hartu behar da azkeneko urtetan gauzak oso ondo indiala. Hor daude adibidez Cabanillas, Valenciaga eta Aitzolek lehen urtean neska taldiakin lortu zuena, ez? Lige irabaztea, goin dela 2 urte, Isa eta Julenek ere bai, juvenilakin kategorizizotzea lortu zuela, ez? Azkenean, orduan pentsau, klubak azkeneko 2 urtetan gauza politxak lortu ditula, eta aurten zeba ez gu, ez? Hoxe da galdera, zeba ez gu. Ikusi dugu, bestiak lan egin da lortu dela izkela, eta hortatxeago, ez? Bide markatu dira jugadoriai, eta neekin amuerte etortzean, amuerte etortzen baldin maia, gauza politxak lortu lehizkela uste.